Arratsalde on guztioi, arratsaldeko 6etan hasiera emango diogu apirileko ohiko osorako bilkura honi. Ta lehenik eta behin hasi nahi nuke eskertuz bai bertaratu zareten herritar ordezkariak, teknikariak ere, baten batek esfortzu berezia egin da, eta baita hemen ditugun herritarrak ere. Bereziki eskertu gaurkoan, izan ere aste santuen amaieran gauden honetan, badakidalako guztiontzat esfortzu berezi bat izan dela bertan egotea, baina ohiko bilkurak hilabeteko azken ostegunean jartzea ezarri genuenez, gaurkoan hala tokatu da eta hemen gaude herriko zenbait gai eztabaidatzeko gogoz. Gaurko osoko bilkurak 5 puntu izango ditu eta jarraian hasiko gara eguneko aztergaiekin ongi baderitzozue. Lehenengo puntuan 2025ko otsailaren 27ko bilkurako aktaren irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Ez dakit norbaitek baduen zerbait esatekorik, bai Gonzalo? Bai, arratsalde on denekiri, ondo jasota dago aktan, baino bai 51 orrialdean lehenengo parrafon jartzen du moduan ondo jasota dagoen, baina ikusten dugu bertan esaten dena ez alegia esanez, eta orduan azten dituko gara akta honetan. Mi esker. Ez banago oker, aktak jasotzen dira testualki egiten den irakurketaren arabera. Zehaztuko bat zenu eskertuko nizuke aktaren zuzenketa egiteko aukera beti badagoelako? Zuzenketa ez da, batez ere egin ziren afirmazio batzuk eta bertan ikusi genuen ezela egia zegoen makinan. Batez ere hemen jartzen du, señor alcalde, agradezco la petición, pero es notorio que no has pasado por esta calle en los últimos días, porque esta situación se ha dado en unos pocos días, ya que quien programaba el sistema con el cambio de la tarificación no tuvo en cuenta que había ese margen de 20 minutos y nada más saberlo, a partir del día siguiente se corrigió en unos pocos días. Y ya diría que hace unas 2 semanas que ese intervalo de 20 minutos no se paga, tal y como era antes. Hori. Literalki jasota dago udalbatzan esan zen moduan, beraz ez ontzat ematea iritzi badiozute. Beste galderarik, beste ekarpenik badago akta honi buruz. Bozketara pasako gara, beraz. Hori esan dut hasieran, Gorka, esan dut ondo jasota dagola. Bale, ongi da, lehenengo puntuaren aktaren onarpenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartu da beraz. Bigarren puntura pasako gara, eta bigarren puntuak turista taldeak mugatzeko herritarren elkarbizitzari, ondasun publikoen errespetuari eta espazio publikoaren garbitasuna, okupazioa eta erabilera arautzeari buruzko udal ordenantza aldatu eta turismo taldeak arautzeko eranskina onartzeko proposamena da, eta estitxuri emango nioke hitza azaltzeko puntu honen inguruko xehetasunak, mesedez. Bai, arratsalde on guztioi, mi esker Igor. Bai, aurrekaritan jartzeko, aipatuko dut, 2024ko ekainaren 27an egindako bilkuran Hau Etxanitza eta EH Bilduk adostutako mozioa aurkeztu zela, eta mozio horrek eskatzen zuena zela, turista taldeak 25 pertsonetara murrizteko ordenantza bat egitea. Mozioa onartua izan zen, eta beraz lanketari ekitean teknikoki iritzi zitzaion, berari asko ordenantza bat egin beharrean egokiagoa zela, indarrean zegoen bizikidetzaren ordenantzari eranskin bat egitea.
Eranskina izanagatik, etzaio salbuesten oinarri arautzaile berriak dituzten prozeduretaz. Eta beraz, prozedura hoiei jarraituta, aurretiazko kontsulta publikoa eginda, jendaurrean egondu da. Eta epe horretan idatzi bat aurkeztu da, EH Bilduren eskutik. Bertan, arau horrek jaso beharko lituzken proposamen batzuk egiten, eta teknikariaren txosten bitartez erantzun zaio idatzi horreri, eta behin hau eginda batzordera pasatu da diktaminatzera, lehenbiziko zirriborro bat. Batzorde horretan parte hartzen ari ginen alderdiet batez ere EH Bildu eta EAJaren proposamen batzuk mahai gainean jarri ziren, eta batzordean bertan onartu ziren, eta izan ziren alde batetik araudi orokorreko bigarren puntuan ordutegiaren aldaketa bat, murrizketa bat planteatu zen, eta bertan adostu zen. 8. artikuluak gomendioan katalean aipatzen zuen aglomerazio momentutan Jaizkibel aldera bideratzea talde hauek, eta adostu genuen etzela egokiena Jaizkibelera bideratzea, baizik eta partzuergoarekin lanean genbiltzan badiako ibilbide horretara, hor dauden baliabidetara bideratzea, eta azkenik turistak jaso eta usteko autobusak 15 minutuko tarte horretan motorrak itzaltzearen proposamena ere jaso zen. Beraz, akordio hauek jasota, gaur dakargu eranskina onartzera, eta bai gustatuko litzaidake guztia ez dut irakurriko noski, baina behintzat ideia garrantzitsuenak bai aipatzea, bertan gaudenok jakiteko zertaz ari garen. Lehenik eta behin esan, eranskin honen xedea dela herritarren bizikalitatea lehenestea aktibitate turistiko hau arautuz. Eta arauak esaten du, hasieran esan dudan bezala, talde hauek 25 pertsonakoak izango direla gehienez. Ezingo direla bozgoragailu ez amplifika edo megafoniarik erabili, eta esan bezala arautegia izango dute goizeko 9:00 arratsaldeko 7:00 bitarte. Baita ere, baldintza batzuk sartzen zaizkie, okupazioa, espazio publikoaren okupazioa egiteko orduan, eta guztien artean aipatuko dut, adibidez, geldiuneak egingo dituztela egokiak diren lekuetan, oinezko edo bizikletentzako pasabideak oztopatu gabe, eraikinetako sarrerak oztopatu gabe, eta beti ere beste talderen batekin koinziditzen baldin badute espazio berdinean, 50 metroko espazioa mantenduz, baina badaude beste hainbat baldintzare bai. Baita ere aipatu, esan dugun bezala, talde hauek jaso eta usteko autobusetan etortzen direla gehien bat, eta 2 puntu baliatu direla, bat Sabin Aranako autobus geltokia, eta bestea San Juan de Dios biribilgunea. Biribilgunearen barrukaldean egingo dute utzi eta hartu hau, eta batez ere ekidin nahi dena da, oraintxe bertan Alamedako eremuan egiten den utzi hartu hori, modu arriskutsuan egiten den hori, modu seguruan egitea. Baimenak eskatu beharko dira, aurretiazko komunikazio bitartez izango dira, baimen horiek lortzea, eta une oro eduki beharko dituzte ikusgai baimen horiek, eta urtebeteko indarraldia izango dute, abenduaren 31 izanik, indarraldi hori bukatzen den epea. Eta, hau izango litzateke hola garrantzitsuena, beraz, espero dugu gaurko honetan onartua izatea. Eskerrik asko. Irekiko dugu balorazioetarako txanda bat. Bai, Maria, zurea da hitza. Eskerrik asko. Arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin batzordean esan genuen bezala, gu prozedura honekin ados gaude. Duela 10 hilabete udalbatza honetan mozioa aurkeztu zenean, esan genuen ez ginela ados mozio horretan jasotzen ziren hainbat terminoekin, hainbat espresioekin, eta horregatik, ez dakit kontra edo abstenitu egin ginen, uste genuen hau zela prozedura egokiena, horrela esan genuen orduan, eta orain horrela bideratu dela gaiarekin eta helburuarekin ados gaudenez, alde bozkatuko dugu. Ez ditxuk esan duen bezala, batzordean guk ere egindako ekarpenen bat jaso egintzen, eskertzekoa da. Eta bai komentatu nahi dugula da, turismoak Hondarribian daukan garrantziagatik
uste dugu beharrezkoa dela martxan jartzea plan estrategiko bat sektorearekin, udalbatza hau osatzen dugun alderdi politikoekin, herritarrekin, ze promoziorik ez egitea, turismoa ez saltzea, ez du esan nahi Hondarribira ez dela jende gehiago etorriko, baizik eta orden gabe etorriko dirala, edo uste dugu garrantzitsua dela lanketa hori jorratzea, aurreko agintaldietan egin zen, pandemia iritsi zen, eta bertan bera gelditu ziren hainbat plan, baina, gaia heltzea nahiko genuke, eta hortan ere parte hartzeko prest. Eskerrik asko. Mi esker, ez dakit alderdi sozialistak zerbait esateko. Ez, EH Bildutik, bai, zure daitzak Koldo. Eskerrik asko alkate jauna. Gaurko udalbatzan berriz ere adaudi proposamen bat dakarkigu, kasu honetan lehenengo aldiz, herria datozen turista taldeak arautzeko nahia dago. Argi dugu guztiok, turismoaren demokratizazioak bere gauza onak eta txarrak izan ditula, eta egun guztio bai dugu mugitzeko gaitasuna, eta horre baitu bere alde onak eta bere alde txarrak, eta alde txarretako bada, gero eta turismo handiagoa dagoela, eta hori arautu beharra dagoela. Euskal Herria Bildutik lehen zirriborroa jaso aurretik egin genituen ekarpenak, epe motxera zein luzera begirakoak, uste dugulako araudi berri honek balio behar duela turismoaren kudeaketa bat egin alizateko, eta beraz ere horrek balio desan etorkizuneko neurriak hartzeko desbakarrik tramitazio bat izateko. Hau da, datu errealak ere izateko. Eta horrek lagundu dezak ere, EAJak planteatzen duen plangintza hori egiteko edo lege hori egiteko. Honela, ekarpen hauek egin genituen eta gaur ekartzen den proposamenean jasota daude, turista taldeen ordutegia mugatzea 7 arte, eta gauetako bizita bakarrik armaplazakoak izatea, turismo gidaria profesionalak izatea, autobusen geratzeguneak ondo zehaztea, eta biziki eta importantena jardueraren inguruko datuak ondo jasotzea. Egun ez dakigu zenbat turista talde antolatu eta zenbatetan etortzen diren gure herrira, ez bai dira inun erregistratzen, eta honek balioko digu gitxienez datu errealak eukitzeko, eta nola baitere egun ikusten dugun gehiagikeri hori ea lortzen dugun mugatzea eta gelditza. Eta beraz, bat egingo dugu honekin eta hori, beste barik. Eskerrik asko, ongi behar ditzozue bozketara pasako gara. Turista taldeak mugatzeko ordenantzaren eranskina onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Pasako gara 3. puntura. Hondarribiko udalerrian bidaiarien hirigarraio publiko erregularraren zerbitzuaren kontratazio espedientea onartzeko proposamena. Hondarribian hirigarraio publikoa martxan jartzeko urrats bat gehiago eman nahi dugu, baina hau ez da azkena izango. Egindako bideak bagaramatzaia da zerbitzu berri bat emateko aukera egikaritzera bidean, baina urrats gehiago pasatu beharko ditugu udalbatza honetatik ondoren aipatuko dudan bezala. Gogoratu nahi dut aurreko udaberri aldean batzorde berezi bat abiatu genuela espediente honen izapidetzeari bultzada bat emateko asmoz. Sail ezberdinetako teknikari eta arduradun politiko ezberdinak izan dira burubelarri lanean Hondarribiko autobus zerbitzuari egi bihurtzeko. Ez da prozedura erresa izan ere udaleskumenekoa ez den eta erpin asko dituen zerbitzua eskaini nahi baitugu Hondarribiko udaletik, herritarrek mugikortasun jasangarriago batera bidean urratsa sendoak emateko helburuz. Hirigarraio publikoa zerbitzu kontratu bidez eskaintzeko proposamena egiten da. Eta asmoa du herriarteko garraio publikoarekin ere lotura egitea. Honetarako garraio agintaritzako sarbidea landu da eta mugi sistemaren barnean egongo den zerbitzu bat izatea nahi dugu ere. Zinegutzien eskura jarri den dokumentazio mardularen barne jaso dira kontratua justifikatzeko memoria bat, baldintza teknikoen plegua, baldintza administratiboen plegua ere, teknikarien txosten juridikoak eta beste 6 eranskin.
non zehazten diren garraio publiko honen xehetasun teknikoak, eduki beharreko garraio sistema teknologikoak, lurralde agintaritzarekin egindako hitzarmena, mugi sistemaren prezioen zehaztapena, erabileraren erreglamendua eta memoria ekonomiko bat. Xehetasun guzti hauek laburbildu egingo ditut, lehen ez ditxuk aipatu duen bezala, ulerterreza izateko guztientzat. Kontratuaren iraupena 5 urtekoa izango da. Eta zerbitzuaren kostua urteko 333.534 euro gehi bez. Hau da, guztira, ia 2 milioi euroko kostua izango du. 5 urte horietan. Aurrikusi da baita ere, zerbitzuaren hobekuntza batzuk emango balira, legeak ezartzen duen gehiengorako kopuru bat ahalbidetu daitekela. 120koa kasu hontan eta beraz 333.000 euroko hazkuntza izan ahalko du zerbitzuaren kosteak hobekuntzak justifikatzen baldin badira. Kontratatuko den zerbitzuak 2 autobusez hornitua izan beharko du. Horietako bat jasangarria izango da eta modu esklusiboan eskaini beharko da Hondarribiko udalarentzat. Besteak ez du zertan esklusiboa izan behar eta ez da zehazten jasangarria izan behar duenik ere. Autobus hau matxura edo aurrikus ez daitezkeen egoeretan erantzuteko egongo da erabilgarri Hondarribiko udalarentzat. Ibilbideari dagokionez, Arroka eta Txiplauren artean 7 kilometroko ibilbide bat izango du eta 18 geltoki jasotzea aurreikusten da. Kontutan hartu dira ambulategia, kiroldegia, herri eskolak, hilerria, erosketa guneak, gaztelekua eta bizitokiak lotzeko aukera izatea. Baita aurrez aipatu dudan bezala, herriarteko garraio publikoarekin lotura egingo duten geltokiak izatea ere. Hala nola, forukalean E20, E25 eta E27rekin, edo itxasetxean E20, E21 eta E27rekin, edo Minas Oroetan E25rekin adibidez. Foru Aldundiak kudeatzen ditun garraio hauek nomenklatura aldatuko dute esleipen berria egiten dutenean, baina gaur egungo sistemara egokituz behintzat hauek dira edukiko dituen lotura guneak. Beraz, garraio publikoen interkonexioa ere bermatu nahi da autobus zerbitzu honekin. Ordutegiari begiratuz, azaldu nahi dut, irteerak goizeko 7:00 arratseko 9:00 arteko tartean izatea aurreikusten dela. Irteeraren maiztasuna 30 minuturokoa izango da eta ibilbidea 28 minututan egitea aurreikusten da. Aukera izango da aparteko zerbitzu bereziak garatzeko. Gertakari bereziren bat dagoenean, ala jaiak edo horrelako jai bereziren bat dagoenean. Honetarako urtean 50 orduko poltsa bat ere aurreikusi da zerbitzu puntual horiek emateko. Gaur, zerbitzu honen kontratazioari hasiera ematea proposatzen da. Kontratazio honen eskumena udalbatzak izango du. Bai urte kopuruari begira eta baita kopuru ekonomiko osoari begiratuz horrela egin behar dugulako. Beraz, urrats garrantzitsua izan da ere, proposamen hau onartuko balitz, kontratazio prozeduran zehar udalbatza honetara izepideak ekarriko ditugu egin beharreko ebazpenak egiteko. Eta azkeneko urratsa izango da kontratazioa beraren esleipena eta hori ere udalbatza honek onartu beharko du. Ez dakit galderarik edo baloraziorik badagoen egiteko. Bai, Kalixa? Bai, eskerrik asko, arratsaldeon guztioi. Bueno, espediente luze honekin, alkateak esan duen bezala, aurrera egiten dugu. Guk hasieratik esaten genuen apostu sendoagoa bat egin behar genuela, gure ustez, maiztasunaren aldetikan. Ibilgailu pribatua etxean usteko, ez? Gero pertsona guztiek erabiltzeko moduko autobus geltokiak ere bai egokitu beharko liratekeela uste dugu.
Agenda 2030ko irizpideekin bat eginez gustatuko litzaiguke eta hala galdetu genuen eta komentatu genuen batzordean gustatuko litzaigukela autobusak elektrikoak izatea. Baina, bueno, aurre ikusita dago eta plegutan logikoa denez. Gero mugiren inguruan alkateak esan duen bezala jarraituko dugu espediente luze honekin eta, bueno, galdera batzu egin genitun, baina orain ez da momentu horretarako. Eta, bueno, naizta erabat ados ez egon guztiarekin, orain arte egin dugun bezala, EAJ taldeak alde bozkatuko du. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste valoraziorik. Bai, Josu, zurea da hitza. Arratsaldeon, denori. Bueno, yo creo que asunto hau da leitmotiv. Nik uste dut ja 18 urte zamazkenek etxe honetan, eta nintziko egunetikan, ibili naiz transporte honen inguruan. Edo da, autobusa beharrezkoa zera Hondarribian, eta, bueno, azken finean, hemen etortza behon dizuela denori, ezta? En todo caso, nosotros, por nuestra parte, nos parece que es un paso importante. Yo creo que es que se apruebe previsiblemente este expediente de contratación del Servicio de Transporte Público Urbano regulador de personas y viajeros es un dato, un paso importante. Este expediente recoge en gran medida la mayoría de las cuestiones a las que los socialistas vienen realizando desde hace años para impulsar y mejorar el transporte público en Hondarribia. El expediente contempla 7,1 kilómetros, 18 paradas. Para el Grupo Municipal Socialista es, además, muy importante que el nuevo transporte urbano esté integrado en el sistema MUGI. Para los socialistas, el transporte urbano es una cuestión fundamental. La posibilidad de que todos y todas los ciudadanos podamos movernos en medios colectivos favorables desde el punto de vista social, medioambiental, la reducción de emisiones con emisiones mínimas. Valoramos positivamente el nuevo transporte urbano de respuesta para dar servicios, sobre todo, a la parte de los ambulatorios, al hospital, en este caso no es en el hospital, pero sí a los ambulatorios, aunque consideramos que todavía quedan muchas cuestiones todavía sin resolver. Es decir, que en este tema del transporte, eso es como el coche, a veces se nos queda viejo, cuando compramos el coche se nos queda viejo, es decir, el transporte que en este momento vamos a poner en marcha, hay algunas cuestiones que nos podemos preguntar, es decir, que hay zonas de Hondarribia, en este caso, la zona de Amute, Mendelu y Beleta, que se nos queda fuera de este entorno, es verdad que, que habrá que analizarlo con otra perspectiva, quizás el tema del precio de los billetes, el tema de los tiempos, de media hora, igual es un tema que habrá que mejorarlo, pero en cualquier caso, la apuesta que hacemos hoy como primer elemento para echar a andar nos parece fundamental y nos parece muy importante. Eskerrik asko. Y esker, este valoraziorik, bai, Garoa, zurea da hitza. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko. Gure aldetik ere valorazioa positiboa da. Lehenengo aldiz herri autobusaren kontratazioa ekartzen dugu udalbatzara. Askotan hitz egindakoa, baina lehenengo aldia eta azkeneko udalbatzatan lehenengo aldi dexente, autobusari dagokionez. Igorrek eman ditu zehaztapenak eta argi dago eta guk ere iritzi berdina daukagu bereziki bilbideari dagokionez, zirkularra da, zentzu bakarrean eta nahiko genukela gehiago. Baina egia da ere ez izatetikan izatera saltoa badagoela eta bereziki jabetu bargarena da beza gehitu behar diogula, baina urtero 333.000 euro kostatuko zaigun zerbitzu bat badaukagula, eta kontratazio hau martxan jartzeko teknikariak ere datu gabe lan egin behar izan dutela, eta zaila izan dela, zenbakiekin, zenbat erabiltzaile, zenbat ez, orduan ez da erresa, baina guk gure aldetikan hausnarketa bat jarri nahiko genuke ere mai gainean, seguru gaude martxan jartzen denean ere
batzuntzat oso ondo egongo da, beste batzuntzat eskasia izango da, frustrazioa sortu halko du, ze badago gauza bat mai gainean jarri beharrekoa, eta bat da gure herria berez ez dagoela behartuta halako zerbitzu bat edukitzera, baina apostua egiten ari da, eta bereziki ere gure herria ez daukala herri eredu bezala hoberena horrelako zerbitzu bat ahalik eta jende gehienara iristeko. Azken finean, etxeak oso modu zabalean eraiki ditu, oso zabalean eta oso dentsitate txikiarekin, orduan autobus geltokia propioki jendeari agian ere urruti geldituko zaio, baina ezin dugu ere bikoiztu edo hirukoiztu, ez dagoelako ere populazioa. Orduan, guk mahai gainean jarri nahi duguna da, herri ereduak eta herria diseinatu den moduan, gero, zenbait zerbitzuetako, hauden kasu, zailtasunak planteatzen ditula, eta beti ez dela izango teknikoki gaizki edo gutxi edo autobus gutxiegi jarri ditugun arrazoia, baizik eta zer nolako herria daukagun eta nola egin dugun etxe bizitzen kudeaketa. Orduan, mahai gainera etorrita berriro ere, lehenengo aldia da, herri autobusaren kontrataziora onera ekartzen degula, jasangarritasunaren bidean beste pauso garrantzitsu bat, jakiten, ez dela idealena, baina pausoak eman behar ditugula, ez izatetik izatera. Eskerrik asko. Mi esker. Bozketara pasako dugu puntu hau, beraz, 3. puntuan Hondarribiko udalerrian bidaiarien hiri garraio publiko erregularraren zerbitzuaren kontratazio espedientea onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta pasako gera azken 2 puntuetara, gobernu organoen kontrolari dagozkionak, 4. puntuan 904 zenbakitik 1252 garren zenbakira eta 1254 garren zenbakitik 1332 garren zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea. Ez dakit galderarik dagoen. Josu? Voy a repetir. Bueno, de todas formas voy a dar la vuelta. Es decir, es un poco la queja que planteo. Es decir, que de alguna forma entiendo que el procedimiento es importante y sigo insistiendo en el procedimiento en el sentido de que cuando se va a hablar de un tema tan importante como es el Cuba de la Magdalena, que va dentro de lo que es entroncado el tema del plan general, nos parece fundamental. Y que de alguna forma espero que este tema se traiga a pleno, exactamente igual que se hizo el tema de Montañenea. ¿Por qué? Porque al final son cuestiones que nos parecen fundamentales. Por eso es que lo que hago es, de alguna forma, pues mostrar mi preocupación y el rechazo, el procedimiento que se está realizando sobre algunas cuestiones, y en este caso respecto al tema del decreto y la forma de la comisión.
porque a mí no me vale que vayamos a una comisión el día 3 para hablar de este tema, haya un informe de Lorea, no tengamos el convenio firmado por Suquía, o por lo menos el proyecto con el ayuntamiento, y el día 1 nos haya planteado por un decreto por parte de la alcaldía. A mí no me parece bien. La pregunta es, ¿a ti te parece bien que se hagan las cosas así? Esa es la cuestión. El procedimiento me parece normal. Es la pregunta. Bai, eskertuko nuke, hor daukazu dekretua? Utzi dazu mesedez, bai, ze nola ez den erregistratu galdera orain ere, beti bezala gertatzen zait, hemen improvisazioan aritu behar duela, baina itxoin, utzi dazu dekretua mesedez, bai? Dekretu honek esaten duena da, alkateak xedatzen duena da, Construcciones Suquía eraikuntzak SL enpresak, lehenengo puntuan, proposatutako hirigintza hitzarmena izapidetzen hastea. Izapidetzen hastea. Udal arkitektuaren txostenean jasotakoarekin 2/2006 legearen 7. xedapen gehigarriarekin bat etorriz. Hau da, formazko izapidetze aste bat besterik ez da dekretu hau. Bigarrena, hirigintza hitzarmenaren testua jendaurrean jartzea 20 egunez. Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udaletxeko iragarki oholean argitaratuz, epe horretan egoki iritzitako alegazioak egin daitezen. Halaber, interesdunen eskura egongo da udal honen egoitza elektronikoan. 3. puntua, hitzarmenari dagozkion txostenak egitea. Eta zerbitzu teknikoek aurkeztutako alegazioen berri eman eta dagozkion txostenak egitea. 4. Aurreko txostenekin batera, hirigintza batzordeari helaraziko zaio azter dezaten behin betiko onespen proposamena egin dezan. Proposamena osoko bilkurari aurkeztuko zaio. Hau da, iniciar la tramitación de un convenio que ha presentado una empresa en el ayuntamiento vía registro. Este decreto dice que hay que iniciar el procedimiento, que se ponga a exposición pública, que se soliciten los informes de los técnicos, que se informe en la comisión y que se lleve después a pleno si procede su aprobación. Inicio de una tramitación. Es que barkatu esatea jozu, prozedura honetan, zuk aipatzen duzun egoera guzti hori badirudi hitzarmena onartuta dagoela, eta ez da egia. Apirilaren batean esaten dena da, hasi dadila tramitazio bat. Eta hori da alkate dekretu honek esaten duena. Ez bazaizu gustatzen prozedura adieraztearena, prozedura bat hasi behar dena, nik sentitzen dut Josu. Baina eske prozedura aldetik hitz egiten ari zarenean, eta nik ere prozedura esango dizut, alderdi sozialistak egiten duna ez dut gustoko. Ez dut gustoko Josu. Zeren, hau tramite ezinbesteko bat da prozedura bat hasteko. Ondoren zuk esan duzun bezala batzordean informatu da, bileretan informatu da, eta ondoren etorri beharko du udalbatzan eztabaida bat gai honen inguruan. Formazko tramitazio hasiera batekin ezadostasuna erakustea non. Barkatu esatea baina, eske gaur onartu dugun autobus zerbitzuaren kontratazio hasieran, hemen udalkideekin partekatutako dokumentazioa ez dena behin betikoa. Onarpenak egiten ez diren artean, ez dena behin betikoa. Alderdi sozialistak zer egiten du? Hartu eta sare sozialetan publikatu hor datorren informazioa, txostenetan datorren informazioa. Hori baldin bada prozedura egoki bat Josu, barkatu esatea, baina eske zuari zera tramitazio baten hasiera dekretuaz kexa egiten, eta zuk, zure alderdiak, publikatzen ditu sare sozialetan behin betikoak ez diren dokumentuak. Mesedez, Josu.
Uste dut azala behar dela egiteko horrelako interbentzioa. ¿Tenemos derecho a réplica? Voy. A ver, Igor, es decir, tienes la habilidad o no habilidad, yo creo que no es la habilidad, es la demagogia que utilizas permanentemente en todas estas cuestiones. Es decir, yo lo que entiendo, por lo menos hasta ahora, llevo 18 años en esta casa y nunca ningún alcalde ha sacado un decreto antes de pasar por comisión. Cualquier información, me es igual. Si punto de vista, si voy a hacer esto y lo otro, normalmente siempre se pasa por comisión antes de los decretos. Una vez que se pasa por comisión y se haya informado a la oposición, me refiero a nosotros, otra cosa es que tú de alguna forma entiendes de que tú tiras para adelante como con las orejas así y al resto que le den por saco. Eso no es así. Es decir, normalmente siempre es la comisión lo primero. Y segundo es el decreto. Siempre. Digas lo que digas. A mí el procedimiento que tú me dices, no, es que el decreto lo que dice es, vamos a empezar el procedimiento. Pues eso mismo hay que informar en la comisión, el procedimiento. Vamos a empezar por esta cuestión. Y en esa comisión, el día 3, se nos presenta aquí sin el informe de Suquía, me refiero sin el informe previo de Suquía. Yo solamente lo que te pido es que espero que, igual que hicimos con el tema de Montañenea, en un pleno tengamos y podamos discutir todos los entresijos y todas las cuestiones que se hayan negociado con Suquía sobre el tema del Cubo de la Magdalena. ¿Por qué? Porque me parece fundamental, sobre todo me parece fundamental por la transparencia, en el sentido que los ciudadanos sepan de qué se está hablando del Cubo de la Magdalena. Nada más. Pido que se haga un pleno para tratar este tema. Me refiero que hay un punto, este o el siguiente, me es igual. Simplemente pido eso. Josu, demagogia egitea da zuk egiten duzuna. Eta lotxagabekeri galanta da. Tramitazio guztiak, edo ia guztiak, hasten dire alkate dekretu baten bitartez. Tramitazio guztiak edo ia guztiak. Alkateak agintzen du tramitazio bat hastea, eta irakurtzen badezu, eukiko bazenu dekretua irakurtzeko, sikiera 5 minutu hartzeko naia, ikusiko zenuke zuk eskatzen duzun hori alkate dekretuz adierazten den prozeduraren barne dagoela. Prozedura horietako batzuk egin dira jada. Falta dire beste batzuk jendaurreko epean egon delako eta falta delako udalbatzara ekartzea. Prozedura horren zati batzuk egin dira. Eta prozedurak horrela burutzen dira ni hemen alkate naizenetik, eta ulertzen dut baita beste alkateak hemen egon zirenean ere, ulertzen dut espedienteen tramitazio hasiera alkate dekretuz ebazten zirela. Gardentasuna hitz egiten duzunean, Josu, zuk hori, prozedura hori, dekretu bitartez jaso duzun bezala eta eduki duzun bezala informazio hori, da gardentasunaren eta gobernu onaren adierazle nabarmenetako bat. Beraz, nik eskertuko nizuke, zuk ere jokatuko bazenu horrelako modutan, eta ez bazenu egingo behintzat, behin betikoak ez diren dokumentuak sare sozialetan publikatzeko saiakera. Eskertuko nuke. Bosgarren puntua erregu eta galderak, ez dakit, ez dire erregistratu erregu eta galderarik, beraz ongi baderitzozue oraingoan udaltalde handienetik, txikienerako tartea egingo dugu, baina aurreko udalbatzan idazkari jaunak aipatutako prozedurari jarraituz egingo dugu badoz. Bai. Listo. Gonzalo, zure Ez genuen galerak egin behar, atzo bozeramaien bileran esan nuen moduan, baina bertan hitzen genuen San Marcos Parkearen inguruan, eta ez ditzuk azalpen batzuk eman zituen, bertan lantxo batzuk ingo ziela, bai bideak hobetuko ziela, argiteria eta zuhaitz hilak edo gaizki zeuden batzuk kendu. Junintzan, bertatu nintzen orduan area, ikusta ber zuhaitzak zeintzu ziren,
eta bertako bizilagunekin topatu nintzen bertan, eta oso kezkatuta zeuden. Batez ere aitu zutelako bertako urmaela kendu behar diela. Eta ea gila den hori, edo ez, zeren uste dugu parkearen ezaugarria direla, eta hala dain, ez. Hori esan zidaten, eta horregatik, justo bosa maile bilena ondoren hurbildu nintzen parkera, eta hori esan zidaten. Horreri buruz, San Marcosen ingurei buruz, nik aipatu nuen baita ere, en la Junta de Portavoces comenté, por lo menos lo que de alguna forma me habían transmitido, que había una preocupación. En su día hubo una partida presupuestaria de 18.150 que se aprobó en el presupuesto del 2024, me parece, en el cual el equipo de gobierno aceptó hacer un proyecto. Bien. Ese proyecto no se le ha visto por ningún lado. Es más, a la pregunta que hice yo hace, yo creo que son 2 meses o 3, se me contestó de que lo iba a hacer por medios municipales, por medios por medio interno, me refiero, por parte del departamento, se iba a hacer una especie de proyecto o se iba a trabajar. Yo sé que hay un decreto que hay por ahí en el cual aparecen unas cantidades. A ver, la preocupación es la siguiente. Yo creo que San Marcos, según lo que yo por lo menos lo que de alguna forma me han comentado, es un lugar de un ecosistema especial, que hay una serie de estanques, una serie de cuestiones que nos parece fundamental, importante, sobre todo porque la ciudad así lo vivía. Por lo cual, yo no entiendo por qué no se ha hecho un proyecto medioambiental integrador, en el sentido de que de alguna forma se le reconozca la forma que de alguna forma en un principio tenía ese parque. Es verdad que habrá que sanearlo, pero sí, de alguna forma darle un elemento original, pues porque los hondarribitarras, muchos de ellos lo han vivido. Y sobre todo, es verdad que hay una nota, aparece en un tema del decreto, en el cual aparece como que de alguna forma se van a tapar los estanques, o por lo menos se dice algo eso. A ver, la pregunta es, ¿por qué no se ha hecho el proyecto? ¿Por qué no se ha encargado a un medioambientalista integrador esta cuestión? Porque los ecosistemas no solamente están en Jaizkibel. Los ecosistemas también están en las ciudades. Y si dentro de las ciudades no defendemos los ecosistemas, no estamos defendiendo nada. Porque a veces eso es fundamental. No solamente en el monte, sino también en la ciudad hay ecosistemas. Y San Marcos, de alguna forma, sí tenía esos indicios de ecosistema dentro de lo que es Hondarribia. En lo cual, me parece fundamental que se haga un proyecto. Y de alguna forma lo que entiendo es que se paralice las cosas que se están haciendo sin un proyecto medioambientalista. Me parece fundamental. Y eso es lo que de alguna forma entiendo que no. ¿Por qué no se ha hecho eso? Eso es lo que hay. La pregunta es, ¿por qué no se ha hecho eso? ¿Por qué no se ha hecho el proyecto? Que estaba presupuestado. Erantzun duzu. Bai, Estitxu zure gaitza. eskerrik asko, Igor. Bueno, uste dut gai honetaz hitz egin dugula behin baino gehiagotan udalbatza honetan. Uste dut behin baino gehiagotan adierazi dudala San Marcos parkearen inguruan erabaki zela esku hartze nahiko txikia egitea auzo bihotzen bileretan horrela adierazi zitzaigulako auzotarren aldetik. Nolabait oso kutxuna da parkea eta beraz izaera ahalik eta neurri handienean mantendu behar zela eta horregatik erabaki genuen mantendu lanak egitea. Aipatu dut behin baino gehiagotan, mantendu lan horietan, sartuko dela bideen irisgarritasuna, sartuko dela argiteria hobetzea, eta egia da, jardinerian aditua den pertsona bati eskatu zaiola txosten bat egitea ikusteko zein den zuhaitzen osasuna eta nola esku hartu beharko litzateken, eta batez ere nola sartu behar ditugun makinak bidea txukuntzeko batez ere zuhaitzoiei minik ez egiteko. Baina ikusita piztu dela zuen aldetikan jakin mina eta behin baino gehiagotan galdetu duzutela, teknikariekin hitz egin dut eta eskatu diet mesedez batzorde bat egiteko eta beraiek azalduko duten, nik baino askoz ere hobeto, zein izango diren esku hartze horiek eta zein punturaino helduko garen. Eskerrik asko. Beste galderarik? Josu?
Bueno, yo, tal y como lo planteé también en la Comisión de Gobierno, y en la Junta de Portavoces, tengo cierta preocupación porque, bueno, pues porque al fin y al cabo, somos personas que andamos por la calle y la gente nos dice, oye, ¿qué pasa con, en este caso voy a hablar con el tema de lo que es la ayuda energética? Yo ya sé que lo pregunté, yo creo que fue en el pleno anterior. Pregunté en el pleno anterior este mismo tema y se me contestó más o menos diciendo que de alguna forma luego me decís que no o sí, ya tú mismo, Igor, ya me lo adelantaste, en el sentido de que, bueno, en todo caso, había una serie de ayudas que no se podían recoger por 2 veces y que de alguna forma por parte de los servicios sociales lo estaban canalizando a través de las AES todo lo que era el tema de las energías, ¿sí? Y yo creo que esa es la cuestión. Lo que pasa es que yo creo, y no creo, sino que en Hondarribia, por suerte, vamos a decir por suerte, lo que es el eje social, al margen de otras ayudas que pueda haber, sobre todo en la cartera de servicios, hay 3 para mí son importantes. Una es las AES, las ayudas de emergencia social, otra es la ayuda a familias y la otra es lo que es la ayuda a familias, lo que se denomina, a ver si lo tengo por aquí, yo creo que sí, las bases reguladoras para la concesión de ayudas municipales para el abono de gasto de energía. Son tres ejes fundamentales de funcionamiento. Mientras que las AES se mantiene en 2,75 más o menos el presupuesto, estas se han ido reduciendo de 50 a 40, de 40 a 20, y bueno, y entiendo que de alguna forma, y entonces la queja viene porque hay personas, que es el mes de abril, y me dicen que de alguna forma la ayuda, en este caso el tema del pago de las bombonas, el tema del gas, no se les ha pagado. Y yo quiero saber si de alguna forma, si es un tema administrativo o es un tema de decisión política en el sentido de canalizar todo a través de las AES o a través de este sistema. Entonces, simplemente lo que tengo que decir es que si de alguna forma, en un momento determinado, hay una política, un cambio de política, me refiero de pagos, en el sentido que son las AES, los elementos vertebradores, que puede ser un argumento que puede valer, a las personas que hasta ahora me refiero, hasta la fecha, no sé si eran 15, 16, 17, no sé los que sean, de alguna forma se les pagaba o de alguna forma se les ayudaba para el tema del gas, pues que se les diga, oye, mira, chicos, esto hasta ahora hemos funcionado así y a partir de ahora vamos a funcionar así, pero que se dé la explicación, pero que no tengamos todo el rato en el sentido de esa incertidumbre de que van a preguntar y no hay contestación, van a preguntar, y vuelvo a decir, o sea, si es una decisión política, pues yo lo puedo entender, no estoy de acuerdo, pero lo puedo entender. Pero no lo sé, yo creo que es un poco la cuestión. Yo ya sé que soy reiterativo y soy un pesado, si hace falta, pero cuando de alguna forma me viene gente sencilla, la gente que hasta ahora, hasta la fecha, me refiero hasta la fecha, en los 17 años que llevo yo, se les ha ayudado con un tipo de ayuda, me vienen, oye, tengo este problema, pues yo, bueno, pues siempre he estado en esta cuestión. Entonces, esa es la pregunta que hago. Josu, baduzu erantzunik, mesedez? Kaixo, arratsaldeon denei. Zuk esan duzu, Josu, azkenan endortzen zaizu jendea, eta behin eta berriro, egiten duzu galdera berdin, eta bira zerreixa zen, pertsona hori etorri zitzaizunean, ere gana gerturatu, eta azalpen bat eskatzea, ez? Esango dizut, energia laguntzak adibidez aurreko urtean, ere fetxa honetan oraindik ez ziren eman, eta beste urte batzutan ere apirileko azken astean eta maiatzeko lehenengoan zehar egin dira. Aurreko udalbatzan galdetu zenun galdera berdina, eta esan izun eskari guztiak jaso genitula eta tramite horiekin ari ginela. Eta esan izun ere bai, orain laguntza bat PCV-ak kenduko dira eta PCV-etan etzen sartzen nolabait energia laguntzak ematea eta horregatik udalek ateratzen dituzte laguntza hauek komplementario egiteko, ze AES-ekin leno ezin ziren jaso. Orain, AES-ak balidatuko dituzte energia laguntza hori jasotzea eta horregatik jendeari ari zaio eskatzen hemendikan aurrera AES-en bitartez egitea eskari horiek. Eta horregatik ere normala da nolabait energia laguntzak gutxitzea, zeren azkenean beste laguntza baten bitartez eman baldin baditeke laguntza horretarako bi partida izatea gauza berdinerako basentzo askorik ere ez dauka. Eta esan dizudan bezala, tramiteak ja egiten ari gara, lehenengo tramiteak egin dira jada ere bai, eta egun gutxi barrutan egingo dira egin beharreko ordainketak. Mi esker. Para una aclaración y para que sepas que
bueno, se puede analizar el tema de las AES, pero te voy a leer el tema de la ayuda, lo que es el documento que en su día se hizo hace años, unos cuantos años, el bono energético, dice lo siguiente. Se trata de una ayuda finalista de naturaleza económica temporal, compatible con cualquier prestación de naturaleza pública o privada. Compatible con cualquier, destinada a aquellas personas o unidades convivenciales cuyos recursos resulten insuficientes para hacer frente a los gastos de energía con el objeto de prevenir, paliar y evitar situaciones de exclusión social. Son compatibles con cualquier ayuda, sea la SAES, con la que sea, me es igual. Son compatibles. Yo quiero que esto quede muy claro, porque esto nos costó muchísimo sacar adelante. Me refiero no sé si fue en la época en otras épocas. Por lo cual, simplemente constatarlo que es compatible. O sea, no es... Bale, Josu, nik esaten egona da, orain, AESak ere albidetuko dutela energia laguntzarako dirua eskatzea leno usten ez zutenean. Orduan, orain, AESengatik ere pertsonek diru gehiago jasotzeko aukera izango dute. Hortara nijoa, ez nago esaten kompatible edo ez den kompatible. Leno PCV jasotzen zuen jendeak, horretaz gain zeukan beste laguntza komplementario bat hori ordaintzeko, baina orain laguntza bakar batekin jaso izango dute guztia, osea logikoa den moduan, besterik gabe. Eskerrik asko, espero dut argituta geratzea. Ez dakit beste galderarik badagoen. Bai, izan duzu, Josu? Bai, beste galdera dukat. A ver, galdera, baita ere, azkenengo, ez dakit, joan zanilean, aurretileko galdetu duen asunto de Mugondo. A ver, oindala, ez dakit, aste bete, o gehiago egin duen bilera bat, Mendeluko maila, ez da? Bueno, Mendeluko maila hortan, Mendeluko maila egin zan, eta estitxu, egon ginenak, ez da? Ordan, Mendeluko maila hortan, akta bialdu dute, baina, ordan, Mendeluko maila hortan, jaso zan, bai gobernoko, por parte del equipo de gobierno, lo que se comentaba, es que de alguna forma todas aquellas, es decir, el Mugondo, el 5 y el 9, que de alguna forma habían presentado un tema de los ARIs correspondientes para las ITES correspondientes para el tema de quitarlo, el tema de las vallas, por parte del gobierno, pues por parte del equipo de gobierno, se iba a tener una cierta permisibilidad de alguna forma para aceptar o de alguna forma para estudiar la posibilidad de que esas ITES, no en el plan como de alguna forma lo habían planteado, sino que en una situación mucho más gradual, vamos a decir, en el sentido de solamente de mantener lo que es el edificio en sí y quitar el tema de las vallas, se iba a entrar en esta cuestión. Yo la pregunta que hago es, de alguna forma, estamos a fecha de hoy, me han venido diciéndome que todavía no han tenido contestación por parte del Ayuntamiento en este tema. Yo sé que por parte del Departamento de Arquitectura, no sé si hay a una persona en esta cuestión. La pregunta es, ¿cuándo de alguna forma se le va a contestar al 5 y al 9 de Mugondo, en el cual se le haga la propuesta, diferente propuesta que de alguna forma han planteado ellos sobre el tema de las ITES, con los criterios que de alguna forma lo planteasteis o de alguna forma se ha recogido por parte del equipo de gobierno? Criterios en el sentido de que se les autorice a realizar una serie de obras para que lo que es la estructura del edificio no se les caiga las paredes y evitar esta cuestión. Yo la pregunta es, ¿cuándo? Si de alguna forma se está trabajando y qué fecha más o menos se prevé por parte de urbanismo. Uste dut, hontan ere azaldu genuela, 5 eta 9 komunidadeekin adostasun batetara iritsi ginela, izan ere proiektu bat sartua zuten, baina iteak eskatzen zuena baino askoz ere enbergadura handiagokoa, eta eritzi genion, opengela irekitzeko tan ginela, hobezutela eraikinari eustea, osea, justu lan horiek egitea, eta gainontzekoa, hausnarketa prozesu horretan
egitea eta bide batez, OpenGelako zerbitzuak erabiltzea, diru laguntzak eta bilatzeko. Orduan, azkenean horretara iritsi ginen, eta dakidan azkena da, proiektu berria sartzeko zai ginela. Ez dakit sartu duten. Benetan esan dizut, beste gai batzutan nabil buru belarri, eta ez dakit sartu duten. Sartzen dutenean, arkitektua jakinaren gainean dago, sartzen dutenean, segituan eman behar zaiela. Baimena, beti ere, adostutako termino horietan sartzen baldin baduten, noski. Esatea zu, eskatzezu da sartzea. Es que ni galdera ainda, no. Es que el ayuntamiento de alguna forma nos tiene que responder, ya hemos metido la ITE, de alguna forma nos tiene que responder a lo que de alguna forma están de acuerdo a aceptar, de la ITE ya presentada. Es decir, que ellos ya han presentado la ITE. Ahora el ayuntamiento, a ver, según la conversación que yo he tenido, es el ayuntamiento el que una vez presentada la ITE, la parte que de alguna forma puede ser válida es la que de alguna forma tiene que contestar el ayuntamiento. Entonces aquí hay una contradicción. Aquí hay una contradicción y hay algo que no encaja. Entonces habrá que decirles, no sé quién fuera, oye, del tema de la reunión que tuvimos, por nuestra parte se interpreta que nos tenéis que hacer una nueva solicitud con la ITE rebajada. Pues bueno, pues pues igual pues alguien tendrá que llamarle al arquitecto o al 5 y al 9 y decir, oye, mira, esto no se ha entendido bien. ¿Es así? Yo soy yo soy el transmisor de lo que el personal y lo que es el ciudadano me está diciendo, lo cual yo os lo transmito. Entonces aquí hay una contradicción en lo que dices tú y lo que me están comentando ellos. Incluso, pues bueno, no sé, porque hubo una reunión de todos los vecinos, de todos, el 5, el 11, el 7, el 14, hubo una reunión con el ayuntamiento, me refiero con el ayuntamiento en este tema, hubo una reunión. Y en esa reunión se habló, yo no estuve. Josu, zuzera transmisorea. Baina denok dakigu, entzuten dugunetik esaten dugunera, batzutan, literatura gehitzen diogula gauzari. Eta gainera, iruditzen zait, nahiko modu maltzurrean ari zarela hau esaten. Ze, badakizu oso ondo, behatzikoekin 2 bilera eduki ditu dela, 5ekoekin bilera bat, eta bilera batean egondu direla, behatzikoak, 5ekoak, haien arkitektoa, hemengo aholkulari juridikoa, eta ni. Eta bilera horretan adostu genula zertzen egin behar zutela. Eta zela, modifikatu behar zutela sartutako proiektua guk baimena emateko. Eta horren zai gaude. Ez dakit sartu duten edo ez, berriz diot. Ze beste gauzatan gaude lanean eta ez dakit sartu duten. Baina arkitektuak badaki sartzen duen segituan baimena eman behar zaiola. Orduan, ez dizut onartuko esaten, tergibersatzen ari garela edo ez dakit. Daramazu udalbatza guztia hirigintzako gaietan, nolabait esaten ez dakit ze izkutatzen ari garen. Josu, ez dizut onartzen, ez dut jarraitu nahi, ze oso haserrenago. Gaur, edukitzen ari zaren jarrerarekin, oso haserre. Barkatu. Ez, barkatu zuek. Debate hau amaitutzat emango dugu. Mesedez itzaliko duzu beste galderarik badago? Bai? Claro. Josu. A ber, galdera da, azkenengo baita ere izan genuen presupuesto bat, farola jartzeko Laoizeta inguruan, eta gero baita ere daude, ez dakit hor amute inguruan, amuteko hortan, tulipaen asuntua, farolen asuntua. Badakit, udaletxeak erosten ditula una especie de compra global con la Diputación. Algo que zerbait badago, ez? En el sentido de que de alguna forma, es decir, y la pregunta es, de alguna forma, si de alguna forma, si estamos esperando el tema de Cuatro Vientos, que es la Cuatro Vientos, me refiero el tema de las farolas, si de alguna forma, más o menos si se puede prever cuándo se puede establecer la luz, si no, en fin, no sé. Eskerrik asko, Josu, momentu honetan ez daukagu horren erantzuna ematerik, ez genekien ere galdera luzatuko zenuenik, eta proiektua bere horretan edo ez dakigu memoriz, noiz data zehatz bat eskatzen duzun horretan ez dakigu erantzuten. Mesedez, hurrengo baterako aurreko udalbatzan aipatu zen formazko eskaera egiten baduzu, saiatuko gara xehetasunekin erantzuten. Vale.
bestea da, beste galdera da, ez galdera da. Baizik, Mendelu inguruan dago. Eta da, hor da, zait momentu honetan nola da un asuntua, el expedientea, hor badago terreno bat, en el cual hay 2 coches, un autobús. Insisto, este tema lo que de alguna forma se están preocupando en el sentido de que, se ha hecho una limpieza, pero de alguna forma, si ese expediente va, no va, si está parado o no hay nada que hacer. Bai, Josu, eskertzen dut, ez dakit, 2027ko maiatzera arte ziurrenik, udalbatzaro, hilabetero, ez dakit, gai berririk ez duzunez, galdera berdinak errepikatzen jarraituko bazenu. Zuk badakizu eta esan zaizu, behin eta berriro, Josu, esplikatu zaizu, eta Mendeluko mailan aipatu zenuen bilera horretan ere hitz egin genuen gaiaz, espediente horrek eukidula ibilbide bat, egoera aldatu dela nabarmen, eremu pribatu bati buruz ari garela, eta zuk behin eta berriro gai berdina aterako duzu, esaten duzu, badakizu izapideak egin direla, badakizu ez da, badakizu egoera aldatu dela, badakizu ez da, gaur bertan onartu duzun bezala, eta beste bileretan ere onartu duzun bezala, ez daki zer nahi duzun esatea. Josu, eske zer nahi duzu esatea. Hemendik eta 2027 arte udalbatza asko ditugu, eta bileratik udalbatzatik udalbatzara galdera berdina egiten jarraitzen baduzu, udalbatzatik udalbatzara egoera horrela adierazi beharko zu. Baina, baita ere gogoratu, udalbatzan, erregu eta galderak egiterako garaian, idatziz jasotzea erregu eta galdera horiek bestetan uste dut egiten duzun ohikotasun horretan eta eskertzen dudan bezala, aipatu beharra daukadala gaurkoan, bozeramaile batzordean aipatu zenitula 2 gai galdetuko zenitula eta ja, ez dakit hartu duzun aurreko udalbatzetako zerrenda berdina eta gauza berdina galdetzen ari zaren edo ez, baina prozedura ez duzula jarraitu oraingo honetan eta nahi baduzu ez dakit eukiko duzun zerrenda horretan beste aurretik ere egindako galdera berdinak, baina... Jakinean jarriko dizut, galderak nik egiten ditut. Erantzuna zuria da. Eta ezin bali maizu erantzun, tienes la posibilidad de contestarme por escrito en la siguiente reunión, es decir, que la pregunta la hago yo. Y tú podrás responder no aquí, sino si quieres en la siguiente. Punto. Josu, itzali behar da, hitzartzea bukatzen denean itzali egin behar da audioa. Eta uste dut zuk egiten duzu galdera bai, baina idazkari jaunak azkeneko udalbatzan irakurri ziguen udalbatzen araudi organikoak zer esaten duen erregu eta galderei buruz. Ez dakit hori ere errepikatu beharrean gauden hilabetero, edo behin esan da nahikoa den, edo nola behar den izan gauza, zeren batzuk onartzen dute jarraibide ohikoak eta beste batzuk ez. Eta hori da udalbatza honetan gertatzen dena, eta ez dakit, nik berriro esango dut, kezkadaz hartzen dudala, giroa trakestu nahi hau, ez dakit nonbaitera eramaten duen, ez da erosoa iruditzen zait, ez zuentzat, ez guretzat ere, baina nahia da. Eta nahi horretan zabiltzala iruditzen zait, eta lehen estitxurek aipatu denarekin guztiz bat egiten dut, borondatez ari zara giroa trakestu nahian gaur. Besterik ez badago, arratsaldeko 7 eta 5 jotzera dijoazen honetan, amaiera emango diogu gaurko ohiko osoko bilkurari, eta desio dut hondarbitar guztiok biharko pila egun oparoa izatea eta ongi pasatzeko aukera izatea. Mila esker guztioi.